Aitzol Gil de San Vicente naiz, Hendaiarra, 23 urte ditut eta orain Donostin nabil ikasten. Ipatu ziatenean korrikako mezua egitearen proposamena, hasieran harridura edo eta horrekin batera zalantza, beldur pixka bat ere, baino poza ere bai eta emozioa ere bai. 30 urte barru, Euskara, pentsatu nahi dut orain baino hobe egongo dela, Euskal komunitatea seguru anitzagoa izango dela, desberdina izango dela, baina seguru ere bai Euskarak orain arrotzaizkion toki eta eremu batzuk bereganatuko dituela. Orduan optimista izan nahi dut.